Oso petit. Oso petit, nahiko, baina jende hona. Bueno, arratsaldeon, tortzatik, eta aurten 46. Naturaztearen hasiera ematen ari gara. Eta, urtero bezala, gai batzuk ikotze ditugu. Eta, oraingoan, ez dakit nola bukatuko daren jardunaldi hau, baina, behintzat, turismoak, sare sozialak, gizakien inpaktuak horietan akademora uztartzen dian oraingo naturazte honetan. Eta, hasiera behintzat, perretxikuna izango da. Emango dugu hitzaldia Unai Fernandezek, aurreko urtera etorri zaren baita ere, interesantia batzun, eta oraingoa seguru baiez. Eta gaurko hitzaldiaren izenburua izango da Onto Sentijorra klima eraginaren baitan. Hori gira pilpilean dago gai bat da, eta hainbeste egitera egin da, konklusio bat eta iritzi batzuk epiko ikuste eta zozea erakutsiko ditute. Gero bihar asmoa da, Kantauri dokumentala zineman botatzea, eta ondorenengo da barroko solasaldi bat edo. Etorriko da dokumentalen egilea, Xabier Fina. Hau da, naturzalea, dokumentalen egilea, ikertzailea, irakaslea eta gauza gehiago. Eta egia da, nik neu, beha ezagutzen dut, Mutrikuko akuakulturako eskolan irakasle zan, orduan ezagutzen dut. Eta gero, asteazkenean, beste hitzaldia izango da, kirolariak mundian espezie banditzailea. Orduan, izenburu horrekin, Luis Mari Zubaikak horri guzitzeiko digu. Eta pixka bat, sare sozialak eta gauza horiek lotuta, pixka bat turista maitea, hau ez da postal pitsu bat izenburu horrekin, etorriko zaigu hitz egitea jonkarea da. Ikusiko da gabe. Ze mai inguru zotzen dian gero eta besterik gabe, txiko diot hitz egiten Unaiei, eta Zatu ditu zabitea. Igual bakin bat, Hola, Xinardo? Vale. Ondo? Bueno, hori, eskerrik asko, beste urte batez, gonbidatzeagatik eta espero pixkat, tema asko izan batia, pixkat azkarretik ditzen dira, eta espero gustatzea eta izandakoen arira, hasiko naiz pixkat ditzatek. Onto Sentijorra eta klima eraginaren baitan, inguruan hola izan dut, baina klima aldaketak ontoen inguruan eragina dezaken edo ez horren inguruan pixka ditzen godet, eta esplikatuko ditu gutxo bera zelan ditugun aurten, eta noztik hasi zen, eta ditugun emaitza batzuk. Lana, hola izendatzen da, klima aldaketak Euskal Herriko lurreko biodibertsitatean dituen eragina behartzeko eta jarraipena egiteko sarea ezartzea Naturklima Fundaziorako. Proiektu hau, Life Urban Klima proiektuan barruan sartu zen, bizitazio baten bitarte, eta hain izango dizu, noiz eman genioen hasiera eta ez ikusko dugu. Sarrera bezala, proiektuan helburuak esplikatuko ditut, metodologia eta prestaketa, ze espezifikatzaile aukeratu dituten esplikatuko ditute bai, ze emaitza dut ditugun, eta bukatzeko onjoen egoera eta kontserbazioen inguruan gauza batzuk, gai batzuk pixka orokorrean azaldu dut. Esan bezala, proiektu hau 2022an Naturklimak zitazio baten bitartez aurkeztu zuen.
Arantzadiko naturtzientzetako sei desberdinek parte hartu gero lizitazio hortan, eta prestatzen hasi ginen eta aurkezpen hori 2022an eman ginen. Geroztik 2023an baiezkoa eman ziguten, onartu ziguten proiektua, eta 2024an, 2023an, espezie indikatzaileak prestatu genituen, justifikatu genituen, aukeratu genituen, eta 2024an bukaeran aurkeztu genituen bai, eta onartu zuten, onartu klimak onartu zuten. Eta urte honen hasiera proiektua hasiera eman dugu. Printzipioz lehen fasea deitzen dugu proiektuari, lehen fase bada, eta urte bat iraungo proiektuaren lehen fase hori. Eta basan zera udaberrian eman dugu hasiera. Eta sail desberdinak daude esan duten bezala, naturtzentako sail desberdinak daude. Zeintzu gaude garen, batzuk ezagutuko zute, beste batzuk ez dute ezagutuko, botanikako sailak, herpetologiako sailak, ornitologiako sailak eta entomologiako sailak. Orduan, kasu guztiak ikertuko den ikerketa da, eta nik ointxoen zizuken, ointxoen atala eramango dut eta ikertuko. Proiektuan helburuak 3 ataletan jarri ditut eta zerkatzen dira. Lehenengotako bat, garrantzitsuenendakoa dena, horren helburua eta zergatik diseinatu dugun proiektu hau esplikatzen dena da, eta gehien bada, lehenengo helburutakoa da, lehenengo helburua da, espezie eta habitaten jarraipen programa bat sortzea. Jarraipen programa hau oinarritzen da Euskadiko ekosistema lurtarren biodibertsitatearen egoera aztertzeko. Ez biodibertsitate guztia, ez ointxoen biodibertsitate guztia, ointxo konkretu batzuen inguruan. Gero aurreago esplikatu dutela. Bigarren puntua, lehen fasea zertan datza, lehenengo diagnosi orokor bat ingo dugu, eta egiten daude, eta zertan jarritzen da, lehenengo estazio batzuk finkatu, espezien erregistro guztiak edo historikoki dauzkagun erregistro guztiak bildu, eta baita ere lehenengo lagiketa batzuk bertan, batez ere egoera ikusteko eta lehen datuak eskuratzeko. Hau lehenengo fasea urte batekoa denez, ezin dugu esan mendikan horrengo urtera jarraituko duen edo ez, berez jarraitzeko asmoa daka, diagnosi orokor horretan ere, lortzen eskuratzen ditugun datu horien bitartez, jasoko ditugu datu batzuk, bai klima aldaketan eraginen inguruan, informazio bat emango diguna, planteamendu bat emango digun datu batzuk lortu ditugu lehen fase honetan. Hori da asmoa, lehenengo fase honetan. Gero, evoluzionatuko du, ikerketa hau ez dago pentsatua, ikerketa hau luzerako dago pentsatua, jarraitzeko daka asmoa, etorkizun batean jarraitzeko asmoa daka. Lan sare finko bat ezartzeko eta izateko. Monitorizazio finko batzuk edukitzeko Euskadi mailan, eta urtetik urtea Tokio horiek Tokioetan bilda berriz espezien jarraipenak egiteko eta datuak zutatzeko. Eta horrekin batea, klima aldaketan evoluzioan eraginen inguruan, konparatzeko eta evoluzioa ikusteko. Eta, izan dut bezala, bada sarfiko bat sortzea, bai departamentu guztiak, eta nire kasuan, bikologian, oindukin, sare finko bat, edo, hori, bai, ikatu dut bezala, bai Euskadi mailan. Lanan den fasean zertan oinarritzen da. Hasteko, lehenengo puntua izan duzen, klima aldaketak, organismo
ze fase oztopatu dezaketen fijatu edo ikusi, ez? Ze nun egin dezaken kalte, lehenengo klima aldaketan eragin horiek edo behintzat suposatu. Nun aldun kalte egin ondioen kasuan, nun ikusi ditzazkegun aldaketak. Ze izan du da lehenengo puntutako, zertan fijatu naiz, izan du da espezie populazioentzako neurketa parametro batzuk sortzea. Orduan, parametro horiek zeintzuk dira. Taxoide desberdinak bakate bere parametro propioa, sortu dira parametro propio batzuk, eta ondioen kasuan 3 parametro sortu ditut. Bat, populazioen tamaina, neurtuko dena, bai, populazioen tamaina izango da ugaritasuna neurtzea, individuoen kopurua eta basiduen kopurua. Gero, bigarren puntua fenologia, ugalketa aparatuen garapen horien garaia noiz izaten den, bai udaberrian, udazkenan eta udan, ikusiraz noiz aktibatzen den. Eta gero, beste aldetik degradazioen ebaluaketa, hori aurrera esplikatuko dela, adibidez, likenentzako. Likeneia talboa garatu dakate, baina bai ikusi dezakegula bai degradazio puntu batzuk edo bai evoluzio puntu batzuk, eta lainketak beste modu bat egiten dira likenekin adibidez. Bai, eta makronizetuen kasuan, ugalketa aparatuen aktibitate garaian fijatzen gara. Bi lainketan modu desberdin, bai likenentzako eta bai makronizetuentzako. Hirugarren puntua, distribuzioen geografia. Bai, latitudeen amaiera eta lokalizazioa, kilometrajea, espezie batetan nun kokatzen den edo ze distribuzio edukitzen duen espezie. Hortan ere, parametro hori ere neurtzen dut. Hori dira, lehen fasean eta aukeratu dituten parametro. Esan dut bezala, makronizetuentzako adibidez, jarri dizuet bi adibide, bat, ezkerreko kasua oito mikorri zabada eta eskubiko argazkian Nikola bat ikusten duzu. Eta, ikusteko, lagiketak normalean individuo bat kontsideratzen den unean izaten dela olako inguru bat, basilema guztiak, espezie berdina izatea eta emu batean, metro bateko distantzia gutxi gorabehera kontsideratzen da individu bat dela. Eta saprotrofoak ikusita, ikusten dugunean, sustratuan daudenez, baita ere individu bat kontsideratzen dugu, metro bateko distantzia dakatenean bi basileumen kokapenak, orduan kontsideratzen da individu bat dela. Orduan, esan behar zela, ez? Eta dibide batzuk, makronizetuekin nola egiten duguna, nola egingo duten lan. Eta hemen jarri dizuet liken bat, likenen kasuan, degradazioa edo likenen kalidadea edo degradazioa jasan duen taloak edo ez aztertzeko, normalen fijatu berrea isirio eta sora dioetan, hemen, hori da sora dioetan eta isirio, dira struktura asexual batzu likenak erabiltzen dituena ugaltzeko, kondizio ez egokietan. Horiek normalean ez baditu ondo desarrollatzen edo degradatu baldin badazka denbora askoz kontsideratzen da degradazio bat duela talo horrek, eta gero adibidez talo baten zentroan ikusten dezuten deskolorazio hori edo degradazio hori edo beltz une hori da degradazio eta aidura eramaten, liken honek eta txuri horiek eta pigmentazio falta hori ere, esaten dugu beroz eta degradazio gehiago izan, joango da beroz eta taloaren zentrua sakabanatzen joango da pixka. Hori da, eguanatzeko liken bat, eta hortaz aparte daude beste parametro batzuk, dela klorofilaren
fluoreszentzia, klorofilak denbora luze batek fluoreszentzia galdu duen edo ez, berdetasun hori. Ze liken asko berdia dira, lehortia jasatzen dute, baina askotan denbora luze batian edo urte askotan berez ez dute degradatua montano batek berez ez du ukitzen klorofilan fluoreszentzia hori edo asko degradatu delako eta nitro hauek ere galduten ditutako. Orduan, hori dira parametro batzuk eta hori da puntuetako bat, ebaluatzeko degradazioa likenetan. Eta behore bai, dago beste puntua dela dibertsitatea, enbor baten inguru aldameneko dibertsitatea, enbor batek izan dezaken dibertsitatea alde batean. Eta, gutxu bera hori, ikusteko zertan fijatuko dezen baroketak iteko liken batzuk. Bigarren puntua, izan du diseinu esperimentala, konparaketak eta neurketak egiteko zertan oinarritzen gehan edo oinarritzen zen. Bi puntutan zerkatu ditut. Lehenengo neurketa da parametro horiek, ikusiko parametro horiek momentu puntual batean neurtzia eta beste eremu geografiko baten populazio batekin konparatzeko. Hori da neurketa parametro bat, eta bigarren neurketa izango zen parametro bat momentu populazio batean neurtzia eta gero bertako tendentzia denbora jokin batean aztertzeko. Hori toki bateko parametro hori puntu batean neurtu eta gero denbora jakin batean neurtu eta ikusi bertako aldaketa. Hau referitu beha, esaten zaio neurketa denbora eta espazio inguruan, espazial eta temporal, bale? Hola esaten zaio eta hola kontxitola, horrelako diseinu esperimentala. Eta, hirugarren puntua zer eta zein hirugarren puntua, monitorizatzeko estazioak eta eremuak determinatzea. Behin hori dena indegula, hirugarren puntuetan, diseinatu behar dugu, ze eremutan lagunduko dugun, edo ze eremu bien interesanteak klima aldaketan eraginen inguruan, edo selekzionatu ditugun espezie sentiko horien, espezie interesante horien inguruan, ze eremu dien egokien. Euskadiko hiru eremu biogeografiko eta klima ezberdinak hautatu ditut. Euro-Siberiara, Atlantiarra, kostaldekoa, klima epelak, gure ingurua. Gero, trantsitozko eremua, dela Atlantiarra eta Mediterraneak juntatzen dien eramutako bat. Eta hirugarrena Mediterraneara. Eta, badakigu, kalte klimateketak eragin gehien, kontutan eragin kaltea gehien eragin dezake puntuetako bat, badakigu, Atlantiarra dela, hori asko. Bertan, kontu sentiko horrenak hautatu ditut, bertan, trantsitozko eremuan hautatu toki horiek batez ere ikusteko aldaketa, bai Mediterraneko espezieak gerturatzen nahi dien edo desplazatzen nahi dien, edo Atlantikoko eremuak ere bai pixkat erosionatzen nahi dien edo bertako espeziak esartzen nahi dien ez, pixkat ikusteko konparaketa hori eta Mediterranea. Bertako habitat horietan egoki moldatzen den espezia, bai sakabanatzen nahi diren, edo pixka bertan moldatzen nahi diren, edo ez aldaketa ikusten diren, ikusteko. Hiru toki. Eta helburua da Euskadiko eremu gehiena erabiltzea. Hori buruetako bat, baina oraingoz, eremu gutxi hartu ditugu, selezionatu ditugu, baina espero etorkizun batean, gehiago eremu gehiota zabaltzea. Hauek dira hiru estazio
eremu Atlantiarrako 3 estazio, eta bat da Mindi Erreka, Pagoeta, ezagutuko dutela, hemengo jendeak, gero Oialeku, Oialeku baso garrantzitsuenetakoa batez ere ontxo espezie ligniko dintzat, eta gero Añarreko erreserba, baso erreserba ere hiru eremu hauek nahiko espezie interesanteak eta espezie sentikorrak eta gordeleku oso ona, hiru eremu hauek, eta ze habitatak hartu ditut kontuan, batez ere fauna selvatikak, klima aldaketakin lehenengotako mehatxatuta dagoen habitat garrantzitsuenetako da, eta gero baso mistoak adibidez Pagoetan Fraxilus morilus, Alnus eta Aztean eta horiek dira gehien bat ere, horiek ere eragin bat kaltetuak ere egongo dira etorkizunean. Fauna selvatika garrantzitsuenetako edo batez ere espezie gehiengo fauna selvatikak espezie gehienak, autotituten espezie gehienak fauna selvatika habitatian aurkitzen direlako, baita ere Kerkus ere kontuan eduki dut, nahiz eta behin gutxi egon, eremu gotan. Eremu gotako garrantzitsuena fauna selvatika. Trantsizezko eremuan bi estazio aukeratu ditut. Bat da Altube, Araban, hor dago beti Bizkaiakin mugan. Basoa oso ederra dazka tokiak, eta bai hor nazten direla Kerkus zuhaitza, Pirineika gutxi, zehoze, eta gero eremu altu hauetan fagus basoak hasten dira berturatzen, eta eremu nahiko ikusteko aldaketak eta trantsizezko eremua izateko nahiko eremua. Eta gero, beste trantsizezko eremua Okarizeko basoa Muneiren, Araban lokalizatuet, eta hau batez ere habitat kurioso honen gatik hautatu batez ere, Kerkus zuhaitz oso zarra dituen baso bat delako, oso zarra, eta bertako espezie asko daude desaratzeko zorian edo nahiko kritiko. Orduan horrako tokiak ere gutxi ikusten dira hemen eta kontuan izateko eremua da. Eta hortaz aparte gora gore bai, Agadiare bai somatzen da, eta trantsizezko eremu nahiko nago. Eta eremuaren puntua Mediterranearra. Estazioa hautatu duten estazioa da Ginea herria, Araban, txiki bat, eta bakala Kerkus hilesen baso oso bastante ona eta oso zabala. Eta batez ere hau ere kontuan eukiez, azka ukitzen ditu ere bai zuhaitz zarrak, kasunta bat gaztiak, ertainak ere, badaude batzuk ere oso zarrak, orduan horregatik ere tokia hautatu dut, espezie batzuk jarraitzeko zuhaitz zarrak barituzten espezie batzuk hautatu ditutu delako eta hori jarraipena izateko. Hau jarri pixka eskema moduan, eta kontatu izutena pixka ikusteko. Gerra, trantsizezkoa, Lurrunda hon, Errenteria, Gipuzkoa, eta egia Bizkaia denuna sartu, baina kapuan garen hor dudan honez, baina urte batean egiteko den, gehiago ezin izan du zabaldu, eta gehiena gatu itera izan du da, Gipuzkoa, eta zabalduko da gehiago. Laginketak nola ditut? Laginketak ditut hiru paro desberdinak kontuan izaten. Udaberria, bukaera batez ere, uda eta udazkena, bale? 4 hilabetetan egiteko, pentsatua ekaina, uztaila, urria eta azaroa. Eta gero, laginketak nola ditut? Hilabete batean, hilabete bakuntzak eduki du aste bateko laginketa. Aste baten barruan, egun guztia, astenenetik, aste bukaera arte, egun hori bitarten jarraian, ditu laginketa. Hori importantea da, zer bestela datuak
aldatu egiten dira, ez balen badago jarraien egiten dainketak, datu horien eskura, datu horiek, hortzei ditugunen datu horiek, aldatu egiten dira, ez espertuta dago datu horiek. Orduan, garrantzioa jarreko bat eukitzea, bestela, konparaketak egiteko ere bai ez dagoena, bale? Bi momentu desberdinetan egitea, edo aste desberdinetan egitea. Horren kontuan izateko gauza bat, eta hartzeraik ez dugu bin. Bai nik eta beste departamentuek hartzera bitartez ez dugu lanikin oainkoz, bale? Lehenengo esan duten bezala, lehenengo fasearako, eta lan gehiago namateorako eta denbora gehiago hartzerak egiteko. Ez da, torkizun batean, seguruna, dakigunean igual batez ere populazio batzu nun dazkagun eta igual interesantia izango zen hartzerak ondo lanitea, eta puntu dutako bada, puntuetako bada, eta ikusiko dugu ere. Eta, laugarren puntua da, indikatzaile biologikoak hautatzea. Ze espezie indikatzaile aukeratuko ditugun, ez lanundako. Hartu ditute, baldintza batzuk hartu ditut kontuan, baldintza batzuk hartu dira kontuan, eta separatu ditut 4 puntutan. Kliman eraginean pairatu dezaketen espeziak izatea, gehien kaltetu izan daitezken espeziak izatea. Bigarrena, bai klima beretako, bai mediterraneotako edo bi klimetako espeziak ere kontuan edukitzea. Hirugarren puntua, espezie praktikoak izatea batez ere mendian ezagutzeko eta horiekin lan egiteko, ze bestela lan etzen izango oso praktikoa eta asko ere osatuko zigun horiekin lan egiteko. Eta laugarrena, konposizio trofikoa kontuan izan. Batez ere hori kontuan izan dez, espezie mikorriza konposizio trofikoa, esan nahi du, ontxo kasuan, mikorriza, saprotrofo edo saprotrofo bizkarroia izatea, espeziea. Batez ere kontuan izan dut, bi mota horiek mantentzea espezietan. Batez ere, informazio gehiago eskuratzeko. Ontxo mikorriza batek modu bateko informazioa ematen digu, eta saprotrofo batek bai, beste mota bateko informazio bat ematen du gehiegotan, eta hori izaten da. Gehoz eta informazio gehiago izan, gehoz eta hobeto. Espezie mikorriza normalian landariakin eta zuaitzekin daude asoziatuak, mota bateko mikorriza lortuko dugu, eta saprotrofoak batez ere egurriaren inguruan emango dugu, edo egurriaren inguruan ematen dugu informazio asko, ze aldaketa jasate ditune bai, eta baita bai humus horretan bizi diren espezien horren inguruan ere informazio dugu. Hori mantentzia ona da, oso ona. Hori mantentzia hori mantentzen dutele. Eta gero, espezie indikatzaileak hautatzeko, bi taldetan sailkatu ditut, bat prioritari bat, klimaren eraginen aurrean oso mikorra dienak, hauek normalean populazio oso gutxi dazkaten espezia dira, erregistroak, populazio erregistroa oso gutxi dakatenak, eta bestaldetik ere batzuk habitaten galera, oso handia dakaten espeziak sartu ditut hemen. Bestaldetik ez prioritarioa, hauekin espezia hauek bai dira kliman eragina klima eraginen aurrean kaltetuak daitezkeen espeziak bai hemen sartzen ditutela, mino espezie asko bai aldutela izan klima, espezie askori bai kliman eragina alde posible dugu, edo kontra, eragin diezaioke edo ez, edo alde posible dugu hemen espezie asko, horretik gantzia prioritarioak. Hauetan asko populazio egokia dazkate edo erregistro onak ere dazkate, hauetako gehiagoak. Orduan, lan egitea hauekin ere nahiko garrantzitsua da, datu asko dazkate espezia dira, eta lan egiteko ere errezagin espezia dira. Orduan, informazioa ere bai, nahiko praktikoa eskuratzen dugu espezie hauekin.
eta, orain ikusiko dut ez espeziea diren, eta batez ere, zer non bizi diren eta ze habitatetan topatzen ditugu. Orduan, ikusteko bi diferentzia bi lan honetan. Hau egia ordenak, autotako espeziak dazkaten ordenak, batzuk polipolaren barruan sartzen dira. Polipolaren normalean espezie xirofagoa dira. Zuhaitz hiletan edo bizitan bizidien makromifetuak dira, eta normalean himenioak orduan azkaten espeziak biltzen ditu orden bada. Baita ere normalean, txapela laterala azkaten auskolan gogoan dakaten basidomak izaten dituzten espezia izaten dira, nahiz eta batzuk oina guntzen duten. Milor gehienak ordunak. Beste batzuk ere erresupinatuak batzuk, normalen ikusteko. Gero agarikales, hemen dakagu, taldea, da orden handienetakoa, fungi erreinuan, handienetako bat. Hemen sartzen dira makromifetuak, garratxuko handienak, eta gaur egun nire ikusten morfologia askotako egiturak, airela agertzen agarikalesen. Gero bestaldetik vertigerales, dela, liken batzuntzako, liken foliazio batzuntzako batzuen ordena. Geobialektales dela hau, dela liken bat, nahiz eta beste mota bateko askomi zetu bat eman, hau batez ere zuhaitzen horretan eta arroketan biziren orden garrantzitsuetakoa da. Hau selekzionatu ditugu, bertako espeziak, eta azkenik elotiales. Elotiales normalian landarietan topatzen dira espezie gehiagoan landarietan ikusten da. Basidioen kolorea oso bizia edukitzen dute, nahiz eta batzuk ere bikorreza izan, ikusten dira batzuk ere, egika landaretan ere asoziatu oso onak eta laguntza oso onak ematen dituztela, horrako landaretan, eta ikusteko pixka. Batez ere, saprotrofo bikorra, ben salduko izuet espezie prioritarioak, hasteko. Hau da, ikusten ez duten zela, Crateriosia tirosanthus, EAeko zerrenda horrian hautatutako espezietakoa da. Pagadietan bizien espezie bada, batez ere Europa mailan, Europa zentral erdialdean kokatzen den espezietakoa da. Eta ikusi dutela, batez ere fagosilbatikakin asoziazio oso handia dela. Nahiz eta arizti batzutan topatu den, ikusi dute pagadien asoziazio altua da. Orduan, nahiko zerrenda, mundu mailan zerrenda desberdinetan aurkitzen denez eta erregistro gutxi dazkanez eta espezie ez tipikoa denez, batez ere asoziazio handia erakustendurako pagadietara, hau bat espezie prioritate bezala identifikatuta hautatu dut. Eta, jarri dizuet, pixkat erregistroa dazkaguna. EAN, lau erregistroa dazkagu, aia hauetan, Añar Berrenteria eta Zumaian. Gehioz da ezagutzen, Araban ez dago Bizkaian ez dut, eta gero Peninsula mailan Nafarroko erregistroa dira. Eta gero gehienak, hemen ez da ikusten bino, gehienak Europan dauden bilketa gehienak dira iparraldeko, osea, baso epeletako pagadi, epeletako basotako erregistroa dira, eta ikusteko, non ze klima behar ditut eta ze kondizio. Batez ere, ondo kontserbatutako pagadia gustatzen zaizkio, espezie hori. Orduan, kontserbaziorako laniteko ere bai espezie oso interesantia da. Eta hemen jarri dizuet, ze urtetan nintzen erregistroa bilduta, erregistratu da azkabu nahikoen urtea jarri dizuet.
2007, 2009 eta 2008. Geroztik, nik igual batek, ez dakit, profesional mailan igual erregistroren bat topatu duen dela gutxi, baina, Ibifen eta beste ingurutan dut nahiz ikusten eta ez da topatu gehiago eta ez da gehiago ezagutzen. Espezie hau, ogain, aurten libro rojo de los hongos de España y de Portugal Atlas hortan ere ez dateako, baina bai lan egiteko selekzionatuen espezietakoa da eta etorkizun batean ere bai zerrenda horrean sartuko espezietakoa. Herendako beste bat, Cortinariusua da, Cortinarius volaris, eta honek bai erakusten dula eta indikatzen dula behar ditula pagadi nahiko kontserbatu dutako pagadiak eta bai klima epelak, barrandikoak, hemengo klima zela. Eta, da makrometeto nahiko erresa, identifikatzen mendian eta batez ere azkarako hile gorrizka horiek, azkan base hori marroi gorrilla eta haragi txurilakin. Gero kremadun horriak eta horregatik ere espeziona da lan egiteko, mendian errazen dagoetzen delako. Eta, nahiz eta bestia bezala hain kritiko ez egon, erregistroa daude ez dira asko ez da, eta batez ere EAen gehienak dira Gipuzkoakoak eta Bizkaikoak. Ikusten zute urtea, noiz erregistratu zen urtea, ikusten zute Bizkaitan ez. Eta mailu, lehenengua, hau dira nintzadikoak, Sogur modela batek gehiago beste numetetik eta Iberian penintsulan bost erregistroak garen daude Cortinarius volarisena eta nahiko arraroa. Ez da arraro bestea zela, bai ez dela espezie bat ikusten dela oso noizbeik ez dale, da nahiko berezia, eta batez ere distribuzio Europa. Bai Alpetan, eta bai Finlandian Europa, eta bai Frantzeko Goikaldean eta Inglaterra. Orduan, espezie bat baita ere. Klima aldaketan eragina sentikorra posible izan espezie hori eta nik interesantia da. Beste bat, hau lignikola da, xilofagoa da. Eta espezie honek, nun bizi da espezie hau bat ezerek ekurrogu zuaitzarretan. Enbor oso zarretan eta nahiko arraroa, espezie hau. Argazki hau aurtengoa da, bi bilketa topatu ditugu, Araban, aurten. Eta orain dela, aspalditik ez genuen ikusten. Hor daude erregistroak erantzarikoak. Behar dituzu gaitz oso zarrak, ezkurrogur nahiz eta kastanea, hau gaztaino batzutan dira ikusi. Ikusten zuten, distribuzioa nahiko zabala dakara, asko sakaban dela. Nino, populazioa, erregistroak ez da ez dira asko. Nahiz eta, ez daude asko erregistro asko. Iberiar penintsulan baina, pixka sakaban dutaba dago, baina nahiz eta batez ere, zerrenda gorrian, zerrenda gorrian dagoela, eta batez ere zerrenda gorrian sartu da habitat oso arraroa dakalako, habitat kritikoa dakalako, oso zuaitz zarrak ez da gutxi daudelako, eta horregatik zerrenda gorrian sartu dugun espezietakoa da, eta lan honetako espezio ona da, batez ere zua baso zarrak ez da gutxi daudelako, eta horren egonuz ere bai aztertzeko interesantia den espezietakoa da. Nahiz ikusi Mediterranea aldean ere, daudela bilketak, ikusteko ez dela klimarekin bakarrik, ez dakala klimarekin bakarrik asoziazioa, ez dakala klimarekin erlazioa, esan duten bezala, dakalako baita ere habitatik, batez ere bere habitat arraro horregatik, kritiko horregatik. Beste selekzionatutako beste espezie linke bada, kasu honetan, rekasolea binez,
Eta, bueno, espezie hau baita ere bizi da zuhaitzarren ingurretan. Nahiz eta ikusi topatzen den zuhaitzez oso zaretan, baina bai 80 urteko zuhaitzetan, pixkanitxo dakan urte gehiago dakan zuhaitzetan ere topatzen da, eta beti enborran, bale? Ondo kontserbazioen inguruan, baso helduentzako indikatzaile bezala liken bat dakagoz, indikatzaile bezala eragin dezakegun liken bada. Eta bai, klima epeletara dagoela asoziatua, bale? Hauen bat, klima aldaketa bai eragin dezakela espezietan, ze batez ere klima epela, guztuko ditu, bale? Populazioa eta erregistuak ditu txarrak, ze ba haue, erregistu xente, eta hor jarrietaratzain nuztikan, erregistu duzen, eta gaur egun topatzen dira eta topatzen ari lea zita berriak. Orduan, bino, usten dezute baita, nahiz eta Mediterranean egon, inguru oso epela, oso ezeetan topatzen da hemen Mediterranean, bino, gehiago daka tendentzia goruz, bale? Orduan, beti aspektua klima epelaketa eta bai baso helduetara, bale? Orduan, hau liken hau askotan ikusten da, mugarratuetan ere topatzen da, arizki batzutan ere, baina beti zuhaitz zarretan, gutxitan ikusten da zuhaitz gaztetan, bale? Hemen jarri zueten espeziea, da beste likemat, nion oso arraroa, bale? Da likemat oso arraroa. Eta, izen da Stycta canariensis, eta, izena canariensis, espeizien izena jarri zuten batez ere Kanarietan topatu zelako, eta lehenengo aldiz, populazioen gehiagoa Kanarietan kokatzen delako, eta hortik dator bere izena. Bino hemen daude taxonomiakin eta izenakin daude diskusio batzuk. Nun topatzen dugu, nun aurkitzen da Euskal Herrian liken hau, topatzen dugu topatzen da 3 udalerritan, Aia, Mindi Errekan, Hernani eta Zestogan. Hernani hor errenteriak hor Aiarreko kasi frontera hortan. Eta bai berdula klima subtropikalak, klima oso ezeak. Eta ia beru askotako ereduak. Batez temperatura, epela baino beroa, ez hotza, batez ere beroa. Eta, kontatu nahi nuna da, diskusio bat dagoela, ze bi morfologia izaten dituen espezioa da. Euskal Herriko morfologia, lotitzen dena da, lehenoko arrazkia bezala, morfologia, deitzen zaiona zianomorfoa, bale? Takalako, bakteria bat, horrelako morfologia eta bako kolorea ematen duna, bale? Urdina, gris kolore duna. Eta, morfologia honetan, 3 organismo daude asoziatua. Bai alga berde bat, eta bai beste bakteria bat honek ezakana. Bakteria bat honek ezakana. Orduan, hor dago diskusioa, autore batzuk esaten dute Stycta canariensis morfologia hau eduki behar dula. Morfologia hau Stycta canariensis kontsideratzen dela morfologia hau izan behar dula. Bino, beste autore batzuk mantentzen dute morfologia horrekin. Orduan, oraindikan ez dago ondo ikertuta, indiala batzuk, eta bai ikusi dutela bi kasu hauetan analiz genetiko desberdinak ematen egila eremu desberdinetan. Adibidez, Kanariar Uhartetan ikusten da gutako asko, analiz
genetik aztertu dute, eta bai ikusi dutela, honekin desberdintasuna somatzen dela, batez ere hauetako asko ere bai, ikusten delako Noruegako eremutan eta Europako iparraldean. Orduan bai, Europako iparraldean dauden zita guztiak, bai hain dela ikusten desberdintasun genetiko bat. Naiz eta ez da Europaldean morfologia ikusten dela eta uartetan morfologia ez. Daude kasuak bi morfologiak eremu igualetan ikusten dela. Orduan ikusten dute dagoela indikan askoa situazio guztiak, baina bai desberdintzen dela. Oaindikan hor utziko dugu, guk hau dakagu, eta hori mantenduko dugu eskaitzakanarien bezala. Baina ikusteko, biak kontsideratzen dela eskaitzakanarien nahiz eta gibuzek hau kontsideratzen du onartu bezala eta hau dudan bezala jartzen du, beste nikenologo asko bai, hau ontzat hartzen dut ere bai, eta dugu jarritzen dugun autore askok ere hau mantentzen dute. Hain bikak eskursioan dagoen gauza, hori ikusten dugu. Ze, ikusten ez dute, polimorfismo hori edo, bi kasutan eta eremu geografiko desberdin eta mantentzen da, eta ez da analisi genetikoa ere desberdinena, emaitza desberdinak ematen. Hor dutzeko dut. Hau jarri dut, gibizen datu hau jarri dut, ekaso bentzako, ekaso xenomorfo ontako eman dit erregistro hori. Dute zegoen txik, gehiago daude, zin kaso hori zen jarriet ikusteko eta horreko bendire moi, uste dute. Eta, azkenik, jarriet espezie hau, ikusten zuten eta esan zute, ez du maten, liken bada, maten asko mehitzeto bada, oinpe likenizatua da, ez du maten likenizatua da horikan. Espezie hauen enun sartuko prioritario bezala, baina bai denboakin ikusetela prioritario bezala sartu behar dela. Batez ere, klima aldaketakin eraginen erlazioekin baino, bai dakala habitatakin erlazio oso altua, dependentzia oso altua, batez ere partiturako zuhaitza oso zaharrak, batez ere Fraxinus, Litzarranak edo Ulmusenak, baina bai Nafarroaldean eta bai Arabaldean ikusten dela Kerkusetan, bai Pugresten, Faginia eta bai Kerkusines, bai batez ere Mediterraneo aldean topatzen dela espezie hau. Indituten lanketa guztietan Mediterraneo aldean topatu dut espezie hau. Orduan, hau nahiko ona da indikatzeko basoien evoluzioa etorkizunera, batez ere zuhaitza zaharra horretu behar diturako. Enun sartuko prioritario bezala, baina bai, prioritario bezala, batez ere habitaten galera nahi, ez daudelako erregistro asko orokorrean. Mundu mailan, zerrenda horretan aurkitzen den espezieetako bat da, eta dago vulnerable bezala, ez dago oso kritiko bezala, baina bai vulnerable bezala. Eta, guk gure aldetik oaindik gantzago balatu, baina bai kontuan hartu behar den espezieetako da. Dute, EAN, nik dakidara, ikusi duten erregistroak, azkagun erregistroak ikusita, Okarik basoan topatu zuten, nik ez dut ikusi behar eta bai Ginea herrian baso, idesen baso hortan ere, hor bai topatu dutela. Orduan, Araban dago jokatzen da, eta ikusiko dugu nola mugatzen den. Eta hor daude, azkagun 2022 eta 2025 dira. Orduan, ez da asko ezagutzen ere, ez da espezie bat ezagutzen dena, ikusteko eta distribuzioa bai, batez ere, berturako gortzarra zuhaitza Fraxinus batez ere, ikusi dela tendentzia egin dokala, eta baita ere arroka silizio batzutan, ez kalkario batzutan ere topatzen da, Eta hemen jarri zuen ja espeziez prioritarioan, oslaniteko erretzailenak, eta bai etorkizun batian klimaren eragin kalte
eragin dezake espezialirako, bale? Kalte egin dezake espezie honetan, hauetan, bale? Hau da, Cantarellus fresi oso tipikoa, kantarelazea bat da, batez ere ondo identifikatzen da, ze kolore oso naranja oso biziak ikutzen dituen espezie bat da, himenio txuri krema koloreekin eta baita ere bai alka txuri duna izaten du. Eta oso tipikoa batez ere pagadikoa, bale? Nahiz eta dauden zita batzuk hor kerkusen baina batez ere da faguseko espezie bat, orduan oso nabagariteko espezie honekin eta bai etorkizun batean, igual limandak eta kaldi hemen jarri beste espezie bat, ematen du, askotan, honen basidioma izaten da arroz kolorekoa, ertzak, hile edo mizelio egitura egitzen dituzte, eta gero beti himenioa arroza kolorea, bale? Mendian lagiketantzako da espezie oso erraz egiten espezie hau. Eta bai, oso dependentia dela fagusea ere bai, bale? Pagadita, oso dependentia. Askotan, mizeto baten apotezioak ematen dute, baina ez, bale? Da, basien bikota bat, oso berretxiko makromitetu batzuk zelula antzekotasuna dakan espeziakoa, bale? Ez da asko mendikoa, bale? Da kortizerra munkoa, bale? Kortezan, azalean, desarrollatzen ditu basiruak. Hemen bestetako, beste espezie bat, hau asko mizeto bada, eta hau bat ez da saprotrofo umikola, bale? Beti, putzu ingurutan, ostoietan, eta batez ere mugiztatutako putzuetan dola topatzen da osto hau degradatzen. Mitrula paludosa, nahiko ohikoa den espezie bada, baina hau aukeratu ere batez ere askotan topatzen delako turberetan edo fanjal edo muguko horietan aurkitzen delako, eta turbera bai klima aldaketakin bai kaltetuak egongo direna etorkizun batean ikusten dute, eta askotan ikusten den espezie bada, batez ere uri asko egiten duenean eta ur asko dagoenean, eta oso ona horien erariteko. Beti ikusten dara bai, ur gutxitu duenean ez dakatenean ura, horrek eta garaian izan behar du, beti momentu bitxutan ikusten da, bale? Eta, hemen jarri kortizazia basidenikoto bat, ikusten zute himenioa nolako ezaten duen, erresubinatua pixka kontxa formakoa ez da iristen, batez ere zuhaitzen enborretan, bale? Eta, hau aukeratu dut, eremu mediterranean egiteko, bale? Hau batatzen da bai arizkitan, bai arteetan, eta horrelako zuhaitzetan batez ere mediterranean, bale? Oso ohikoa da, eta errasitu egiteko bai lan egin dezaketen espezie da, bale? Eta, hemen jarri beste espezie batzuk, lehenengo fasean ez ditutenak aukeratu, bino bai etorkizun baten lan egiteko baliagarrak izan diren espeziak lan egiteko egokiak diren espeziak bielako, nahiz eta lehenengo fasean ez aukeratu, ez dugulako denboik ematen eta lankarra behien izan delako, etorkizun baten lan egiteko, espeziak ere aukeratu. Izena ez jarri, dinun bada, dinun repaundu, tripakian generoan kokatzen espezietakoa da, eta hau baita ere behar du fagusik batiko, pagadiko. Hemen jarri beste liken bat, stikta limbata, ikusten zute gantza dakar beste stikta ikusten
dituzte, ez? Foliazio borobila utzen dituzte, ertzak, hiledun, isigez josiak, edo hile mota modu eta hileak izango bazen bezala ertzak josiak, txuriz, eta hau ere espezie nahiko arrarua eta batez ere prioritario bezala aukeratu dut, zita gutxi daudelako eta bai habitata ez da bere habitata ez dago galeran, baina bai klima oso pelakan dituen espezie bat delako, bale? Eta bai oso sentikorra aldaketa. Likenak dira oso indikatzaile hona, batez ere atmosferan edo kliman aldaketa bat aurkitzen baldin badago. Hori oso ona da, oso indikatzailea apartaia, batez ere askotan atmosferatik elikatzen dira, konposatutatik elikatzen dira, eta organismo oso onak dira, klima aldaketa egiten. Hau beste espezietako da, Phytophthis nidula, eta hau batez ere pagaditan, topatzen den espezie saprotrofoa da, lignikola, eta erresa egiteko, designaio naranja dakan. Eta, ere pixkat arraroa, ez eta gutxi ikusten da, eta, da espezie bat, basun kontserbaziorako egokia dena, bai indikatzen dulare bai egur askotako eremuak, egur hil asko topatzen den eremuak ere indikatzen duen espezie bat da, Gehorren Cortinarius caperatuz, jarriet, Cortinarius bada, ez dute, Cortinarius genero oso zabala da, agarikales barruan oso genero handienetako bat, eta ez dute, bere morfologia normalean eraztuna, beloa ere izaten du, eta batzutan eraztuna eukitzen du oinera itxatuta, era bat hautsi gabe horpegatu, da espezie errezare bai, eta batez ere pagaditan asko topatzen dena. Eta hau ere, ez da arraroa espeziea, baina klariteko. Eta hemen, amanita bat, amanita panterina jarri dut, ez dela ohikoa denare bai, baina pagaditako indikatzaile ona baita. Nahiz eta beste habitatetan ere topatzen den, espeziea. Hauetako asko, bai aukeratu ditutela, bai Atlantiarrean eta Mediterranean klimetan edo estazioetan egiteko, Eta, pixkat laburtuta, eskuratutako datua gutxi dira, ze oainikan lanian daude, lanian nago, peino, oainikan, lan asko iberdegu eta datuak oainikan luzera lortuko ditugu, eta ikusten duguneako eta emaitza batzuk eta denbora behar dugu. Aurten laginketak ekaina eta uztaina bitarte ditugu, oain udazkenan inberditut urria bukaeran, beste laginketa batzuk, eta gero azaro bukaeran. Orduan, topatu diren emaitzak, gehi izan du dira, individuen kopurua eta basiren kopurua. Eta gehietu bat, datu goi hartu duten bendetza duena, baina bai habitata, eta nola zeuden struktural komentatu duten bezala. Eta ikusteko hor jarri, espezie prioritarioak hemen jarri ditut, dialekta ulmi handago, hemen berko luke, aurreago jarriko dut. Bino, dialekta ulmi adibidez, topatu nuen Ginea herrian, eta bai lau individuo, zuaitz desberdinetan sakabanatuta, zuaitzaretan, eta gutxo gora bela asko bizetoa da, apotezio txikia dazka eta milak apotezio ezkordu gutxo gara bela, 2000-atik gorako apotezio kopura topatu dut, Gero, beste denan, hor Cantalus friesi, ikusten zuten Cantalus naranja hori, topatu nuen uztaina, bukaeran, hor gaizki dago, bi individuo, lau basidiumena inguru, ez dira asko, lau bakarrekan,
Eta gero, espezie prioritatetan, esteikak analisis topatu nuen bindi errekan, hori jarraitzen zuen, zuhaitz zahar batean, aldamenean erreka txiki bat zerrakatzen zuen erreka txiki bat eta hor zeon enbor haundi batean zeon kokatuta, hor dago, ez da desagertu, eta talo desente zeuden, bertan. Enborra erditikan hautsia zegoen, etzen zuhaitz oso haundia, baina bazeuden talo gainetan. Nahiko garatuak, ez zeuden degradatuak, baina gutxo gara bera, kontatuz, enborratzen haundia, gutxo gara bera, 3-4 individuo, eta 20 talotik bera. 20 talo baina gutxi netu bat. Kasolea bidez, horako eremutan eremu beretan asko topatzen da, batez ere zoizarra bat daude, eta adibidez, hauetan 12 individuo topatzen dituen, bindi errekak, gero iradekun 8, uzaien kontatua, eta basiliumak eta hori horrez dut jarri, deixente topatu ditu, bale? Eta gero, esan izun bezala, beste espeziako mitopsis, pulbina, okari zen 2 individuo berri, leheno zautzen ezienak, eta gutxo gora bera, 7 basilioma individuo batek lau zituen, denera kontatuta 7 gutxi bai, ikusteko bat, zenba kostatzen duen espezie ikustea, eta noiztik ez genuen ikusten, espezie hori ez zen ikusten. Eta gaurten behintzat zitatu dugu, eta nahiko harra ni behin ikusi dut ere bizitzan. Eta gero, horretaz aparte, hauetan topatu genuen, Josepokin batea, ikusi genuen nola iturrariko lorategian nola dagoen putzu bat hor, putzu gote izautu deni baino, putzu bat horma batekin, kaskada moduko batekin, eta hor dago normalian egoten da enbor bat, hitzitako enbor bat, hor, enbor hortan, enbor hori oain dela, desentzetik dagoela hor, guapilo batetik dago hor, eta hor topatu bonitun, 3 basilioma, hola, kontatuak, así que, ematen du bere urtia izan du dela, hori ikusi dut da, horrela garatu dela, baina, datu interesantiak. Eta, ekasole ere bai behar bale, behar ikusten da, eta nierben baita ikusten da, baina, horten ez dut batu. Ikusteko, ze topatu eta, pixkat bukatzeko, zein da ondioen egoera, erran dilema edo, gaur denek esaten duguna, denek pentsatzen duguna, pixkat laguntuko dut. Hain arte, askotan hitz egin dugu, zoritxarrez zakagula zerrenda, kontserbaziorako zerrenda, legez babestutako zerrenda ikan, ez dakagula zoritxarrez, gaur egun, zerrenda horren ikan, eta horren dela nigan azizkenitzen ikako zerrenda bat zen, EAN, eta, ze pasatzen, zerrenda orientatiboa zela, eta, inungo musarakotu bat zegoela, eta inungo babesikan zetak, ez da kasu ikari, bakarrekan, espezialistek, eta nindolego duetan, kasu diote eta jarri bere diote. Gaur egun arte, hola jarri dugu, eta gaur egun hola jarraitzen dugu. Nahiz da, 2000 eta mundu mailan, onddoak 2008-tikan, 2008 baino lehenago, onddoak ez ziren iuzeren agertzen, mundu mailako zerrenda, kontserbaziorako zerrenda horrian ez ziren agertzen, eta 2008an lehenengo aliak hasi ziren, ikusten zuten 2014an 20 espezie, 22an dela gutxi ia 600, eta lehenengo urteetik honea, ikusten zuten ze aldaketa. Ja da bastante aldatzen, baina ikusten dut ez.
121, 124 eta 1.300. Txomera eta orduan, bueno, ari da mugitzen, Europa mailan mikologo batzu daude hor eskua sartzen, organismo hauei errekonduzitu bertzaila esaten, eta mugitzen den asuntua, eta legalki Europa mailako zerren da kontserbazioarako zerrendetan sartzen dituak eta errekonduzitzen dituak. Hortan gaude, itxoiten ez, hortan gaude, nahiz eta hemen penintsula mailan bestela mundu bat iten nahi gara, baina hortara ere bideratua gaude, eta hortan hori nahi dugu baita ere, hortan egin lanean, eta mendikan dute bukaeran edo pixkalentxio publikatzea gaude el Atlas y Libro Rojo de los Homos Amenazados de España y Portugal, mikologo batzun artean, eta bertako espezie gehiengoa Euskal Herrian topatzen da, gehiena kritiko dauden espezietako gehiengoa zinta guztiak gehiengoak EAen Euskal Herri mailan topatzen dira, eta indoguna da, lehenengo 50 espezie selekzionatu eta horiek publikatu, eta hauetako 50 espezie hauek gehiengoa dira mundu mailan IUCN-en kritiko bezala agertzen diren espezieak dira. Orduan, indoguna da, oso kritikoena lehenengo tomoan publikatu, eta gero falta dien beste espezie edo beste 50 espezie edo hola, guardizio, beste tomo batean. Jarri zuet larretako espezie bat, eta pixkatola irudikatu dugu, área de ocupación, extensión, kategoria diferent kategoria, kritiko bezala, eta kalkulatzen da proportzio totala, poblazioa eta hola, estimazioa bateatzen, eta hau nahiko kritiko bezala dago, batez ere, siega, pastizal seminaturalak Europa mailan hauetako gehiengoa gainbera desente eduki dute, eta batez ere habitat hauek mundu mailan babestuta daude, eta batez ere galtzen nahi dira. 90% esaten dutenez galdu dela, hauetako habitaten minimoa. Orduan, da espezie bat bertako bizi dena, asoziatua bertako landarekin, eta horrek dukuna da, urte asko, urte pila batetan, nekazaritza tradizionala egiten zenez, eta eskuzko mozketa egiten zenez, espezie hau espezionitzioen beste kalte egiten, eta horretan mantentzen zen, baina espezie hau geroz eta maneioa aldatu direnez, espezie horrek edukula bastante galdera eta oso zaila topatzea. Ni ez dut inoiz ikusi, eta nerekin nintzen dien mikologoak esan dute oso zaila eta gutxitan topatzen. Eta hauetako bat da, liburuan, hau da liburuan sartu duguna, eta hori jarri mapa horrela jongo da liburuan. Irudikatua zita dazkagun, berdez, gorriz desagertu dienak, eta pixkatu. Hau ez da hemen esakonduko zen, udazkenan badago hitzaldi bat, liburuaren inguruan, arrantzadin azalduko dena eta aurkeztuko dena, orduan, ez dut aukera ere ikusteko. Eta, ondo mentxatuak, habitat konkretu batzutan bizi dira, hauetako habitat mehatxatutako bat da dunak, bertako ondioak ere mehatxatuta daude. Hau luzera, hauen desagerpen luzera dago ikusita, batez ere itxasmaian
Gero ere bai, edifikazioen inguruan ere hitz egin ere bai, hauetako gehiena ere, kalte indu da, hauetako habitateen gehiengoa kalte indiola. Eta, Gipuzkoan gutxez dago, zu bizaten eremuetan kokazioa gehiengoa, izarautzen duen eta Zumaian, beste bat. Eta, hauetako asko ere babestu duen, bale? Gero zegaiak esaten bezala, gehiengoa desagertzen dira, eta Atlas gorri hortan sartu diren espezie gehiengoak dira larretako espeziak, bale? Daudena desagertzeko zorian. Hoi, adibidez, San Antonen topatu lehen urtean, Clavaria ametizpina, eta, horietako beste batzuk bai, larretako beste batzuk bai, eta ikusteko, hauek ere, hau da, Ogitosis pulpina, ikusteko zuten urkiziren, zezu baitzak behar ditu, espezialen, batez ere iztizarrak. Eta, hauetako asko, sanetzen ez dela, Euskal Herrian oso dutu gutxi batzen gara oso gutxi. Beste aldetikan, egurria, basotan, hori oso garrantzitsua da, ze bai badakiguna espezie asko oso dependentea dela egur tamainara asko asoziatzen diela. Espezie asko normalean askotan luke behar dituzte egur tamaina konkretu batzutan bizi dira eta egurrak behar dute tamaina konkretu bat, daude espezie asko adar txikia behar dituztenak, daude beste espezie asko zabalagoak, handiagoak edo txikiagoak, eta bai deskomposizio fase desberdinak, hori oso garrantzitsua, bale? Hoi ere, geroz ez, baina azken urtetan gestio egiten horren inguruan, eta bai agurri ere dauzte, baina baso askotan batez ere Añarben edo Oialekun egurra oso gutxi dago, egurria oso gutxi. Eta Oialeku da, ontxorik Nikoletzako baso aproposenetako bat. Lan asko ingare bai, gehiago ezagutzen da, baina balain mugarratua daudenez ere, diametro askotako egurria goten dare bai, eta hori maneko garrantzia dakan basua izaten da, bale? Hemen jarri dizuen, espezie lignikola indikatzailea, adibidez, baso heldu baten kontserbaziorako baliagarriak izan daitezken espezie zerrenda, bale? Irudikatua. Zerrenda, Gariagak, Ibaiek proposatu zuen Oialekun itako lanean, eta, beti bai, Heilbein Klausen eta Dinamarka eta Europako zerrenda aproposak jarraitu. Hemen zelan da, gehien bat ikusi, Europako baso edutan dauden espeziak, hemen egon daitezke espeziak konparatuz eta egon daitezke espeziak ikusiz eta gero zerrenda bat. Adibidez, zerrenda honetan ez dira ditu Europako baso edutan topatzen diren espezie berdinak. Bai batzuk, baino gehiengoak ez orduan batez ere eskomusaketa fase desberdina dazkalako adibidez gure basoak, adibidez Oialekuk, Europako beste baso bat konparatzen dago, orduan Oialekurentzako espezie indikatzailea. Eta hemen azkenan jarri nuen, ni gaur egindako lanian, hartatu den kasorea bidez. Indikatzaile hona delako, bale? Hemen gehiena makromizetuak izan dut dira, bale? Lista honen gehiago makromizetuak, ze garaia horietan likenako handikan etzeuden fugia erreinuan, eta horregatik ez da horiekin etzien kontxetatzen. Ointxo bezala, horrek honetan bai, eta aproposa dira, bale? Kontxerazionak entzako. Eta, hau ezagutuko zuten, segurena. Eta, ez dute ondioak, erozetak arte gutxotan agertzen dira, eta zeuzen inberko dugula, ez? Rekonozitzeko, eta ez enpreko bakarrik, biodibertsitate guztiak. Hau panela berria da, ezagutuko zuten, ez ere Getarian, San Antonen eta
jarriko dena, informazioekin, eta onddo batzu jarri adikin batzukin batera, eta aldarrikatzen, ez? Eta ondo irudikatzen. Geroz eta gehiago ezagutzeko eta ongilak egiteko. Eta, irauzkatzen juteko, gero ere bai, asko nesatuko dutan, bine bai, irautza genetikoak ere gaur egun irugula aldaketa pilo bat ematen, ez aldaketa pilo bat dugu ematen, eta batez ere espezie konkretu batekin. Hau zerrenda horien sartu dugun espezietakoa da, oso gutxi topatzen delako, Toloma bloxamidez dela, bino azterketa simulaturara egitea gero, ikusi dugu lau espezie daudela bertan, eta Toloma bloxamidez ezagutzen genuna hemen, bai peninsula mailan ez da Toloma bloxamidez. Toloma bloxamidez dago peninsula mailan. Ikusi dira lau espezie desberdin. Atromadidium, Nocracepunoloides eta bloxamidez. Ikusteko, askotan gaur egun morfologiak ez digula zer esaten. Bai laguntzen digula, gehiengotan, bino geroz eta espeziaria bat atzen dira eta aldaketa morfologien aldaketa da isente. Egiera ematen eta hau ere beste pauskoa dela, Eta, klima aldaketak ze eragingo du nontxotan? Bai egia dela fructifikazioen garaia aldatzen nahi dela, espezie kopurua bai aldatzen nahi dela urte gutxitan, eta handikan ez dakigu zergatia, bai klimakoa dakala, bai urieteko modua segurunare bai, izan dezakela, ze estresatzen dira bai ontuak, ur kopuru bat ez dute edan, eta handikan budu ez dakigu, klima nola eragiten duen eutio goitxutan. Bai indikatzaile oso ona indikatzaile fruitu gorputza zaleatzeko ura behar dute, eta beste taxoekiko banatzen baren badago, justo organismo egokia dira klimatak nagotu ateratzeko eta ikusteko, batez ere indikatzaile oso. Orduan, hemen pixkat aurrekurtean espedotutako ikerketa helburuaren klima aldaketak espezie exotikoen kolonizatzea laguntzen dula. Eta, datu lehen datuak gehiago ikertu behar da, baina bai inonduko behatoki metodologiko ikusita, bai ikusten dela, batez besteko temperatura media bai 1990 bai igo dela, desente. 14,5 gradutatik koste zuten 2008 garren urtean gradu igo zela eta 15,2 gaudela gaur egun eta justo lan honetan bai handikan lehiukertu behar da, baina bai koiziditzen zula honen fructifikazioekin, espezie fructifikazioekin eta espezie hau haidela kolonizatzen ez. Eta gero, klima aldaketak ondjoen komunitatean no ze kalte indezaken ikusteko hiru mailatan zerkatzen dira, hiru mailatan. Ze aldaketak ikusi etzazko goitetan? Lehenengo mailan kokatzen da landare aldatu baino lehen komunidade fungikoi aldatzea, hau da, espezie bat galtzea duz ikustea askotan, hori espero da lehenago hori pasatzea. Bigarren maila dakagu landarea aldatzea, batez ere Atlantiko eremutako, Brasileñar eremutako landare hori sarreskuak dagoenez, bertan hori esartzen bada bertako espeziak ere esartuko direla, koituak oso dependentia bere habitatekin, ikusi da askotan habitat bat erosionatzen bada edo hausten bada edo esplotatzen bada bertako biodibertsitatea galtzen dela, hori ere ikusten da, eta ikusteko, bigarren puntuan hori pasako zela, eta hirugarren mailan eperuzela da, eta denon komentatu zela, da itxas mailakin, itxas mailaren egoeran inguruan
batez ere dunetan kalte importanteak eragin dezake eta bere hirugarren puntua, bale? Hau dira, hipotesi batzuk eta uste dutela batez ere ondjoekin kalte hori, klima kalte hori dezakela ondjoei, bale? Eta ondjoen habitatean. Eta gehiago duzatuko, eta mi esker zunaretatik, eta jarriet aurten 50. jardunaldia dielako arantzadi gure saian, 50. jardunaldia dienez, jarriet horren bezala lehenko esposizio mikologikoak, hirurogeita zortzi egitziela, eta horreko argaztua jarriet, eta ikerketa planteatu dituzue lau hilabete konkretuak, baina... Hoi nik, baina urteak dituen hilabete hotzenak ez dituzue sartu. Arrazoi bada? Ze fructifikazio normalian hotzen detan, batez ere baso epeletan, fructifikazioak ez dira epoka hotzenetan egiten kontuan dugu hilabete, batez ere epelak edo udaberri egin. Izaten dugu klima epelak izaten momentutan batez ere, eta gero baso epeletako fructifikazio kontuan izaten. Hala ere, bai Mediterraneo aldean, bai ukitzen dugula ia bukaera, ia negua bertu dago nina, hori askotan bai. Bakarrikan bai jarri dula, bai jarri dutela, jarri dut urtari arte, bino lanakin eta etzen oso ondo bateatzen, etzen praktiko bateatzen, eta hola planteatu dut, eta igual ez ere espezie makromizetukin, Mediterraneoko espezie makromizetukin, fructifikazio ez dira azken, orduan. Atal badadia likenak, orduan likenak ez dakit. Likenak adibidez, ez likenak gehozen momentutan posible ditura egin likenekin edo ez hori pasatzen. Aldiarako lagindu bertan hau da, aldia bertan lagindu, hala ere bai nahiago etela hori egiten du momentutan da lagintzea, momentu batetzen dutelako kolorira eta baina bai, eta neguko urtaro bat zertu nintzen horregatik, bai praktiko dasunan aldetikan, denboran eta batez ere, espezie makromizeto, Mediterranean topatzen duten espezie makromizeto gutxi. Nire eskakintasunean, oso... Baina bai ikusten dut, bai perretxiko batzu lotura dakela, hotzakin, ez da zuten behilakin, orduan... Horregato ez da igual digizik ikusen dut. Ez bi, kontuan bekatera baten bat, hor jarri egiten amanita batzuk eta han Mediterraneo diran eta zatzen dira, eta nahiz eta esartu hain, kontuan betizatzen dut, datatzen dut ere, horre bai hau, ez da zeuzer finkua, espeziali bai egituko ditut eta gotako seguna baita ere. Ez egiten galetu da, zute datuak egiteko ez galetu da. Nire bat kuriosidade bat, eta da, hainbat espezie ikusten da oso zakabarantza daude. Ez, mapan ikusten da batzeko daude hemen, ez denganak ezen, o inkluso ez dagoa penizulan leku ez duena. Eta hori zer da, poblazioak itxitzen fundalako eta aislatuta egin edo gaitasuna badaukat espezie horiek lekuetik bere espora toxina gero bidaltzeko munduan beste punta, Venezuela beste punta eta bat. Asko milaka urte asko bitartez asko bai mantendu dira toki batzutan. Nahiz eta beste batzuk gartu dauden erekutan bai desplazatzen dutela esporak eta bai asko mantendu dira urte asko bitartez ere mugietan. Eta baita ere bai, klimakin ere bai batzuk bai desplazatzen dira. Adibidez, Mediterraneko espezie batzuk bai desplazatzen dira
Adibidez, Amanita ponderosa, adibidez, mediterranea espezie bada, eta bai, oain nahi dela ikusten, oain klimakin eta bai aidele ikusten, esplatzen nahi dela, umeak, lehen ikusten espezie bat da, eta bai, esporen bitartez, asko sakabaratzen dira, baina, zuzen referitzen zera. Zeatikan... Nola reproduzitu lehizken, bi estermotan. Bi estermotan. Bai, espora... Kolorizazio normala ulertu ezake, pixkanak irabazten dugu. Bai, askotan... Bat bat eta beste-bestean, askotan denborak, pila bateko denborakin, denbora asko bitartez, generatzen da, baina bai, gio askotan ere kontinente oso gertu dauden kontinentetan askotan esporan bitartez, baita ere bai, pasatzen da hori ez, kolonizazioa. Bakarrikan oso zaila dela askotan determinatzea, jotan bai. Oso zaila. Adibidez, espezie exotikoekin oso zaila ezakin hori aztertzen. Ez dakizu oso hain dela, ez dakize periodotan bertan zegoen espezie hori, espora hori, edo hain dela gutxi, hain dela gote gutxitan, ere kolonizatu duen, edo ez hori ez dakizu minio. Edo gukekarri, askotan hori izatu dela. Zera exotikoekin, edo beste espeziekin ere, seguruna, kolonizatutako espezie asko ere bai. Oso, reforestazioetan eta baita ere, hor sustrai eta asoziatutako espezie asko ere bai, hor ekartzen dira ere hor, beste tokitan. Hoi da puntu bat, beste puntu bat, denbora baita ere da, askotan zaila da, kontxoki. Bai dela ere bai, evoluzio bat, badago evoluzio ere, askotan. Kasu batzutan. Zaila, hori dena... Bigatera, zerrenda gorrien zentzu horrek ez da arriskoan dauden espezie horiek bizilean zentzu hori izun, espezie horiek bizilean habitatak kontxarratzea. Como sortu zen zerrenda gorrien ekimen hori. Posible ikustea, zena, arriskoan dauden espezie batzuk pagabitakoak dira, ulertu da, ez? Hemen aizaina arraroa dira habitatetakoa. Posible ikustea, zerrenda gorri hori argitaratu da gero espezie dauden horiek babestera eta beraz berretxuko bilketak hori aukera posible esan nahi nuke. Debekatzea? Bai, berretxuko bilketak debekatzea espezioik dauden habitatetan. Ez dela zentzua beti eukiko du, zerrenda gorriak egitea. Baina berez, horien helburua beti izan da, arriskoan dauden espezie horien habitatak babestea, beraz. Horrengo salto hori inorraren jeitzen posible da? Ez dugu pintxatu baino, joe. Esaten zu, jateko dien espezie, oza, bilketa, ez? Ez bilketa, zanen. Normala. Ez, arriskoan dauden espezie baten habitata babestu. Bilketatik, egiten, pagadiak, egiten... Zauzen bilketatik, esaten zu? Beste nola babestu babestu. Ez badu bereizten. Bai, baina hori... Zizaurin normaletik, nola babestu babestu da. Bilketa jailentzen bada, adibidez. Jode, baina... Gadera da, Zerrenda horreko asko gutxitan ikusten dien espezialia. Ez dakit. Bilketa batean zuen dira jure eta topatzea espezie oso arraro ez. Gexida, zizauria. Freixi bat, freixi ez dago zerrenda horretan. Sarrua, ez dakit ondo lertu izuten bai, Ez, kaldera oso simplea, eta erantzuten oso komplikatu eta erantzuten eskola. Kontua da zu, adibidez, aurreneko ziza hori hori. Bai. Ziza hori izan irakian da, hori ez du bereztuko beste inolako ziza hori irakian. Ikusi da aurreneko igorra da bitu eta Bai. Orduan, nola babestuko zu, ziza hori, Espainian zu ziza hori ateatzean habitata berizten. O babestu, zinezkoa da. Orduan, ere oso simplea da, zerrenda horietan sartu daite. Baina behi sartu eta gero... Bueno, igual bai. Hori galdetzen, Zan daiteke, berez, aurriko poso... Hori izan beharko lukela, no? Egun hori izun, Bai, berez, ala beharko luke. Beharko luke, ondioak sartzen bali madia, agian, habitat batzuk gaur egun ez daudenak babestuta, hori babesteko. Horrek ez du suposatzen, barruan
nolai, bilketarik egingo ez denik. Baina bai, babestu daitezkeen bat gune, hain zuzen ere, espezie kopuru altoa dutelako, esanguratzen dutelako, eta hainbat zona, igualagian, babestu daitezke. Hora harmengo pausoa, baina bigarrena, izan nik ere bai, baso baten barruan, hainbat gune, babestea. Ez baso osoa, baina hainbat gunetan igualagian, ez hartzea. Izan daite, hori kaso batzuk, Pirineotan, hori baitare izilzuriakin, gaur egun klimaldaketarekin, hori desagertzea dihoazte, planteatzen nahi dira zenbait gunetan hori, bestera batea jokatzea, izan dike, gertatzen dena ondioako hain arte, ez dute ezartarako legalki, juridikuki balio izan, eta justu orain egiten ari gean lan horretan, hortarako da, ea gobernu espainolak, portugesak, ikusiko dugu, baina Espainiako gobernu badirudi baietz. Kontuan hartu dezakela, guain egingo den planteamendu eztabaidagarriarena, izeneko nolabait izango nuke erakunde horren nolabait apoio guztia du da gainera, eta orduan aurrengo pauso izango litzateke. Eta horrek bai ekar dezake, hainbat lekutan, lehen esan duguna, batzuk egun funtzionatuta zaudenak, horiek babes baten barruan sartzea. Zuaitzarrak ere bai izan daitezke. Zuaitzarra dauden leku batean ere moduri babestea. Posible izan daiteke, guain. Mantertzen duna itzilarek eta hori urrutiago. Gertatzen zainunare bai? Gertatzen zainunare bai? Papeles? Zerrendako hori ere babestea zan. Ez que bestela gure lanaz, natur kontserbazio izan da, biodibertsitatearen galeraren erregistratzaile bihurtu eta bai, da base da. ez da gaur beste helbururik, funtzio datak jartzen. Bai. Ados? Ez da beste? Nik uste baietz, eman dezakela, hortarako aurrengo gauzori eman bartu dutela administrazioa. Rekonozitzea badala, arazo diko dute, ondioki, desberdina da. Pero beste arazo badago, fenomen galdera egin daren, eta hori nola dago goian. Mikologo oso gutxi daude, eta dato gutxi daude, registro gutxi daude. Eta hemenik horrea dakarrekan gainea, lan egin beharko genduk ez fruktuoekin, fructifikazioekin. Lan egin behar da mizelioekin. Hor da batz, oin azidia ezartzen. Noski guk ikusten dugu, eta gira da. Zentikora diran, faktore abiotiko batzuen aurrean, zentikora kari dira, nolabait ondioa, baina ondioa dakaek gehitasuna sexualki ere egiteko, eta mizerio batek ikusten bali modagoera desegokia dara esan dezakezu, baina ni hemen geratzen nahiz, asexualki ere bai ni bizitzeko aukeran ikuki dezaken, orduan, komplikatua da, baina arazoa da, du bakarrikan fruituekin lan egiten degula, ez da? Ea, benetan, zerrenda gorri hori argitaratzen lanean, ea rekorrido da duen. Arazoa da, Euskal Herrian desastre badala, eaen nahi badezute, desastre utz badela, ze kompetentzia guztia badazkago hemen, eta ez da ningo pausorik eman, ez ondiokin eta bizitun ere. Horrekitu egoera zein dan gaur egun, ez da? Diversitate horik ezaten duna, biodiversitatea daukionez penagarria da. Komentatu genuen, horrekoan. Gauzak egiten dira, baina kajoian sartzen dira, eta benetan ez dira, esango genuke, behar bezala, pausok egiten biodiversitatea, konservazio egiteko. Teñor, ez da sartzen, politiko mailan nintzat, egiteko interesik, aparteko interesak batzuk egiteko dituztelako, nik uste betez, baina, horrek egiten zemaietako arazo larria da, oso larria. Eta hori errezka zantziteken, eta batzon kontua, baina zebaietan eta bat larre naturalak berrezkuratu eta debekatu nolabait esango nukeor inongo bilketarik ez egitea. Errezago dute. Baina purinak debekatu dituzuta. Claro, baina hor dago, zehar ez hau atzetik eta baina hemen da zego gazoa eta lehenen din, eta zergatik gane zute debekatu leku batean nolabait bihurtuko edo babestako leku ondoan dagoen zelai batzuk eta ez da lortu dut da, ere. Edo dunetan. Paperan lortzen da. Espegio zeintza ez da. Oide. Horrezak itzak, herrian parkenean horiek, idalita nire dira, zeratzen.
Jende berdina, lanpostuan ematen duzu, eta hainbeste txikitu gabe, ez da mentalidade bada. Bai. Justo untzan astean aprobatu zen Pakarren diru laguntzak malgutzea. Arte ambientalen ikuspuntutik. Zelaia gurinena eta hori, jaztu. Lehen zu jarri dezakezu diru laguntza bat, zelaia zelatu dezakezun arabera. Baina gara malgutzen digu, ez da untzan astean ez da ikastazkenean uste izan zala, aprobatu zela hori Pakar malgutzea kondesioak. Parago desiera natural hori izenburu hori, baina ez da egizte izango da. Zortzi korte, matia dutean, da garen dikutuak horrela zaitu. Galdera bat, ez da egito bietako jakitaren zuen da hori izan duzu publikatu behar da, o eta Bai, uste, abendurako azikan dago, hori datorren ez dira bida. Bueno, Ibai emango du itzaldi bat, Arantzadi, hemendik aztetara. Eta orduan, argitaratuko dugu aldin badago ez dakit, orain emango duen berak, baina bai, gehiago gutxiago, maketatzea bidaliko dala iaia azaroan hasieran, orduan, egongo da. Eta hor, zelaietakoak erdila baino gehiago zelaietako dira. Eta denak Euskal Herriak daude. Mantan terreno eta azaldu dara obazo. Denak Euskal Herriak azalduko dira. Eta denak azalduko dira gaina oso kategoria altekin. Edo arriskoan edo arrisku bizia, no? AN edo CR. A ber zer izaten du gero Mingoa baita ezpa. Formula errazan, mikroreserva izenburua badoia formula hori. Metro kuadrako zere baten babestia, ez barrola zanbazioa, ez da gabera bat, gauza bat hori nasukimena, ez. Baina, bueno, nonbaitik egazio bat bai, baso batean atziko balira, baso, ez dakite, berdintzi, beretako basorik ez dago, egun dena badakigu baso eraldatua daudela, baina konservatu nahi baldin bada, edo arizti baten bat, nola baitu hori, esatu batarako muneinen dagoen hori, bezuta dago, nola da, baina, bueno, gehiago, eta igual agian beste babez gehiago eman, eta aitzigoreko entartzen duna, kazorretan, hemen nola baite, onjon bilkitarik egitea derekatuan, nola, iza egon daiteken bezala derekatutare bai, landare bilketa eta onjon bilketa, erabat, hau, ezin da. Horrein egin bako genuke, habitata bera, nahi bali badugu, benetan konservatu. Bestela jongo da, pizkanaka hau dutzen. Ikon galdera gaitza. Batek probatu dugu, ipatu dira zuen kapsoi edo zen ongo horrek, laboratorian bakarketik bat den, reproduzitzea, eta gero berriro batu dira lekura matea. Miserio bat artean hori. Ongoak egiten dana... Familia batzutan, eraixa hori batzuk familia batzutan, resto batzuk oso komplikatuak. Askotan komplikatuak, eta daude espezie asko ezin dituztenak ezakutibatu. Zaila, ikuste zaila, eta ezakide, hori bereskuratzeko eta hori ondjoekin ez da zintzagutzen. Xoratu dugu justu hauekin edo... Eskatu zuen batzuk, baina, bueno, zen negozio bat ere izan joteke. Gastatu da, ez dakitzen bat milioi, goakin ere, egitzen da laboratorio bat eta bintzat, ez dakit. Baina, gandera berdin, habitata espazu baina zertarako. Ez que birsaltzapenaren ilusio hori mamutak berreskuratzera ez dakazen dut. Habitatak espetuzu berreskuratzera zertako zabiz espezifiko zen. Ez dakazen dut. Eta hori lotuta, hau bada, eta ondo iritzen zaite, paradigma aprobetxatzea, baina ikusten klimaldaketaren hau guztia, gizakiaren presioa sariesteko paradigma bat ez dikesala. Konparatuko balen klimaldaketak ekarreko eragina eta momentu honetan gizakia eragiten ari den presioa ingurunean, bat abestearekiko ze proportziotan dugu. Ez onjoetan, biodibertsitate eragitio gauzen arduretan. Barragazkeri bat da. Ondo da, azkenean onbaitetik lortu behar da, ingura bat, biodibertsitatean inguruan ikartzeko, baina benetan
hor da biz, hemen ere zalantzen babesleku klimatiko bat, eta zea bat, beste bat, klimataketaren eskala. Eta egiten egean eskala, izakia gure ingurunean, eta dimensio ezberdinetako kontuak dira. Eskotan ipatu dugurak egan ez. Kontua da, ikerkuntzarako administrazioak zema bideratzen du. Eta posteko da, nubailetik aldik eta bestetik lortzea da aurrera. Baina dira petantzo bat, hauekin egin dutena natur klima inguruan urte betera, planteatzen dira, labet esperientzia eta hori zain eta uste begatzeko zerbait egiten dutela, baina zer zintzu da? Tendentzia finkotasun. Urte beterako eta hoen ari nahiz dato jasotzen eta hori gratuitea. Ez da posible, hori... Klima aldaketa zaizenia. Gaina, penara bera. Jokin zailago bat gara nitea. Beratatzen dire. Pena bat alguna da, zerrenda horrein zegotea, pasatu baterako boletu zeduriz. Zer kritiko. Hora armatu joan kristona. Bueno, iruzen atea du, hemen ez dakit hori guk ez dugu sartu, baina Ibrotibus bat neguan ateratzen da, Marzuelos, martzon ateratzen da, iruzenek, oain azkeneko ebaluazioen atea du eta kalte bera jarri du. Horrek egarezaki izugarrizko guk esate baterako, Euskal Herrian, Ibrotibus Marzuelos. Marzuelos, hori Zorian, hemen ez da oso gutxi dago, baina Zorian asko konsumitzen da, eta jatzen dute eso. Karo, horietako bat, aterako barriz, zerrenda gorriak hori izango litzateke ikuskari. Eman dezagun hemen, Euskal Herria. Baina horrek ez umari ezartako. Zerrenda lehen zegoena bai, gero urdinak girezen zegoen, baina ezartako barri zuen zerrenda bazan, eta jendea batzak egin. Baina oso da, nire nola bat hori ustetzen. Baina hori ikuskai ez, geratuko litzateke baina. Garrantzitsuna da itzidearek esan duena, niretzako erabat ados berarekin. Zerrenda gorriak eta egin zirela. Eta noski, hori egiten baldin bada, eta balio baldin badu gutxienez, esateko izu begira, juridikoki izuk ezin dizu hau egin, eta hemen daudela perspekti hauek, onjonak, edo bestia berdintzen dugun. Polso da, hortik azirako genduke. Baina, etorkizune begira, bestia izango litzateke helburu. Eta nik uste hortik, hemen dazkagun agintariek eta... Hainbeste urte eta ondoren eta hitz hori aipatzen ez, hasi beharko dugu. Hainbeste urte eta gero hemen urteak, hasi beharko dugu. Tristea da, testu dela hitz Bai. Bueno, paso da, bueno,